izango ditut osagaiak. Hori da. Hau da, patata puria. Patata puru bat. Haragi salda. Eta hemen lekak, azalorea, brokolia, tomati xerria, kalabazina eta azenailuak. Hauek aukeratu ditugu kasu honetan. Bai, pizka bat pa denboradako barazkiak ero udan, ba beste barazki mota batzuk sartu ditzakegu, bai piperra, edo tomate ja naturalagoa edo pizka tandiagoa, bai jarrak, adibidez, jarrak. Eta bueno, hemen ja udazkeneko barazkietan ja etorri daizku pizkata saloreak baita ere, brokolia gaur egun ba urte osoan zehar dagola eta zenaria eta bueno, honekin egin dugu gaur ba salteatu hau, ezta? Barazki salteatu hau. Oso ondo, basua martxan jarriko dugu. Oso ondo, bueno, hili, ba, lehenengo esplikatuko pizkat, ze bai. Patata purea, bueno, prozesuak egin jakarri askat, ekarri ditut asko, ze prozesuak nahiko luzeak dira, da badakigu, zukaldaria zara, eta etxetik bai. Kanpora, ba, zer kostatzen den egitea, ba, denbora gehiago bai. Behar dalako, baina esplikatuko dut pizkat errezetak ingo duzue, baina esplikatuko dut pizkat zelain jogun patata purea. Ez da patata pure normal edo konbentzional bat, baizik eta bertan egin duguna da uretan egosi beharrean, erdi esne gainetan egosi dugu, mantekia pizka batekin, piperrauts zuri pizka batekin, gatza, eta hor, ba, hogeita bost bat minututan irakin ostean, termomix famatuan boltatxo bat eman, eta hemen daukagu beraz, textura fin hori, gero beratuko dugu kasutxo batean, eta azpian base bezala jartzeko. Bestalde batetik, karri dugu haragi salda. Da, honek ematen dio pizkat berezitasuna puntu, beste puntu atrebituago bat barazki platerei, ezta? Bera, salda, karrierekin egindako salda da, ardo beltz pila bat daukan salda bat da, bai. Barazkikin egindakoa, karrierekin egindakoa, orduen zapore potente eta fuerte bai. Daukana. Egunetan egoten dana irakiten, eta hori da. Hori da. Eta beste alde batetik, barazkiak banan-banan egosi ditugu. Bai. Hau da, ura irakiten jarri, gatzetan, ingelesara motara esaten duguna zukaldariok, bai. Eta horre jazten gara, ur berean egoziten banan-banan, lehenengo kolorearen arabera, ez bai. Da? Lehenengo azalorea jartzen dugu egosten, txurila dalako, kolorik ezartzeko. Bere puntua hartzen digunean, atera ura eta izotxetara. Ba, ikusi, zera, aurreko programetan egin izan dugu, egontzi bat jarri hemen ura eta izotzakin, eta orduan ateala, ara bota, ostutzeko eta koloria mantentzeko, sistema berdina. Hori da, mosteko egosia, egos puntua mantentzeko, bai. Ez da? Ba, orduan gero, irakikin jarraitzen dugura, eta bertara botako diogu, ba, banan-banan, lekak, gero, brokolia, gero, azenarioa, eta azkenean... Zure kasuan, ura eta gatza bakarrikan, olio pixka batekin, da ze gustatzen zazu, nola? Guztoran, guk ura eta gero ematen diogu olio puntua, gero ikusiko duzu. Ura eta gatzakin bakarrikan, garbi. Bai, ze olio puntua gero sartagin gero emango diogu orain, salteatzerakoan, eta hori puntua nahi dugu. Bale, egosi garbi orduan. Hori da. Eta beraz, orain ingo duguna, daukaguna da, alde batetik barazkiak, eta beste alde batetik haragi salda, eta beste alde batetik patata purea. Eta joango gara, banan-banan, salteatzera. Osondo, ikuslea igogoratu askotan, behira, bakarrilerak egiten ditugunean, eta hola, nola gorde berrizaten den, sobratzen den saltza, ba, izozgailuan nola gorde, eta gero, kaso hauetan, ateatzen zupoto dut, eta barazki ze toki ematen dion. Eta saltza batekin, era desberdinetan, da momentu desberdinetan erabiltzen dut. Hori da, ezkenean ez da, ezer zertan bota behar, ez da, saldak beti gorde alditzakegu, gaur egun taperra daude, edo ontsiak edo utxean, ez da, eize barik gordetzeko, etxean daukada bakotsak daukadan erramintak iltrezak. Euskera zuzendu berdet, karrilerak izan ditut eta dia idi mazailak, homolo mazailak, hori da. Ja. Piskanaka. Bizkaia eta euskera batua hor dakagu. Hori da. Nire karrilerak itzen goza izkiltu. Bai, bai. Anik zuzendu ingo izuz, mazaila diela. Oso ondo, eta hola nik aziko ez. Hori da. Zu emango martxan jarriko. Zartagin epiniko dugu martxan, eta beste alde batetik pili bebai jarriko dut. Salda. Berotzen. Bai. Bien bitartean. Bai. Osondo. Eta hori bai. Patata purea baita ere. Baita, suabe jarriko ditu. Hori da, hauek suabe, eta lan bien bitartean. Bai. Eingo diogu da. Horrela, hau, paela osartai hau zidetu izka beruo. Bai. Marrian horrela, ondo. Indarrian, tope da jarri. Tope. Bai. Ba, tope orduan. Hoize da. Eta hauek, astiro, beraz, gero hor dakagu platera. Nunen platatu, hau geroko puntua izango da. Hori da. Beira, eta gero hemen azkenen jutu emateko perrexila ekarri duzu ja txikituta. Bai. Eta gatza.
Hoize da, maldongatza. Maldongatza. Ez zaten duguna, nungoa da maldongatza? Ikasi dugun gauzat bat. Bai, italiarra. Ez. Ez ez inglesa, ingles. Ingelesa da, bai. Ingeles. Bai. Baina, bueno, orain merkatuan sartu da maldon gatza indartzu, ez? Eta sensazio hori gustatzen zau. Ba, bueno, gatza eskama o eskata ezaten da baita ere, baina horrek ematen dion sensazioekin txuletetan, eta bueno, gauza gainetik botatzeko eta inba gauzetan asko erabiltzen dugu. Baina gogoratu guzti joi, hemen aramandi dugula Añanako zagarra, zagarra ez, gatza, eta lehenitz gatzagan ere bai, bertatik bertan. Hori da. Araino jungabe, hori da. Eta Añanakoa gainera slow food produktua da. Produktua da, hori da. Slow food munduko, oza, mundu guztian ezagun egiten du slow food produktua dalako, eh? Hori da, bai. Da maldon gatza berezitasuna gehien bat da, bajatu pizkatu, li? Bai. Zubak ikula zuretzean gaude. Hola, okende, bai. Maldon gatzak pizka bere berezitasuna gordina jateko dala, ez da? Hori da. Azkenean ez daukagula zertan, zertan... Bai, ezke urtutzeko baldin bada hortako beste gatza mota bat erabiltzen da. Hori da. Hau da, sensazio hori hartzeko, ez? Kriskrasen sensazio hori. Hori da. Ba, daude gero beste bagaz batzuk, ba, oso berezia direla itsaskiak egosteko, ba, geraneko frantziar gatza, eta azkenan mundu oso polita da. Bai, hor, gatza munduen mundu zabal bat ireki da, erroxa koloriare bada. Bai, Himalaiakoa, hoize da. Bai. Ba, begira, hamen dago zuestitzen barazkia, bai. Kolore pizkat emango diogu, beraz, daudena da erdi gordinik, ez daude bai. Gordinik, oso aldente daude. Hori da. Eta orain emango diogu, punto de berositasuna, salteatua. Hori da. Tomate, bale? Oso ondo. Zua, itzaliko diogu. Itzaliko de zua. Nola aldatu dan lekak edo gu bainak esaten du baita, eh? Bai, garai batean, zera, patatak inda, ebeno, itxien jaten zanean da zenba demoran egosten utzitzen zan, ez? Bai. Eta oan asko aldatu da. Oza, kasu urte menepen, etxetik anazita, oain, berde, eta gutxi jo gozita, eta bai. Eta da, badago trukotxo bat, bai, Pili. Berdeago orain dimatetxeko bere klorofila. Bikarbonatu apur behar gota. Baita, hori da, bai. Baina pizka bat, antaka bat, uretara, egosterakoan, eta berde diren barazkiak, bai brokolia, edo bai lekak, edo mantentzen dute kolore hori. Bueno, ikusten duzue? Bai. Hau zu, bai. Hoize da. Bale, hau, pizkatu mongo diogu. Bai, bitu zituen, nola hazi da. Bai. Hori da, platera. Oso ondo. Eta ja, platera joan platera. Bai. Azpian, jarriko dugu? Patata puria. Eka zuntan egozita dago esne gainakin eta esniakin, urikan ez dugu erabili. Hoi da. Eta ditun, zea marka txauek dia, piperraut zuriana. Hori toke berezi bat ematen dio, bai. Pikortasun pizka bat, bai. Baina pikortasun hori agoan bukatzen dena. Oida. Ez da zertan gero zabelera eraman behar edo dena dela. Hori da. Horain, jarriko dugu, aro batek. Hori da, bai. Zamakulo hau berzen balaguntzen duen, eh? Bai, gero, platera polita erabiltzeko, pila bat. Pila bat, bai. Eta jarriko ditugu barazkiak. Bai. Azpian jarriko dugu pizkat. Azalorea. Brokolia. Brokolia zantzitsu bete lezen daik ere. Hau da, barazkiak garbi jateko erabat. Hori da, azkenean. Bai. Danak etxean egin alde izanten duguna egiteko erabat, edo dana da, Osea, leka batzuk. Gero kasuntan... Leku ikipingo dugu ala pili, leku ikipingo. Ez dakit ba. Hobeto zaurratzia faltan izatea bai. Hori degia da. Hori degia da. Hori da bai. Emetik beste bat. Tomatetxo bat emetik. Eta beste bat, beste aldean eta. A ber, gero, ala kentxera joan. Hain, laguntasun pizka bat, eta... Ara, kenduko dugu. Bai. Aldala, barazkiak. Otxen bat beste gainean gelditzeko eran. Bai. Hori da, bai. Aldala, ezta? Eta gero... Hori, aragizalda. Eh? Aragizalda pizkat. Eta ze brillo dauka. Bai. Tomatei oso ondo gertu zaio botatzea. Tomateak hartzen du azalarekin brillo handia, bai. Eh? Bai.
Horrela, kasu honetan, nola naztu dian, haragi salda, gertatzen da plato hau, oza, platera hau gelditzen da, kompletu hau bezala, ba, gero, ba, bueno, ba, bigarrengo platera jartia badao, baina bestela hau beharki janezkeo, osua gelditzen da, gauzazko da, maski, bai patata, eta bai haragi salda horrek indartu iten du barazkia. Hori da, hori da. Ba, afaltzeko plater bat, ba, plater bera bai du, osta, eta garbia. Eta garbi, garbia. Bai. Horrexila pixka bat, txikituta. Tipulina. Ah, tipulina da, bai, abeira, bai. Tipulin pixka bat. Bai. Hau barazki bat da, hau ja gordinan jateko, eta lehen aipatu dugun, maldon gatza pizkat botako diogu. Eskata eran. Eskata eran. Eta prez dakagu gure lehenengo platera. Bai, olio tanta bat, hola xen, eta hasiera gaur barazki platera honekin emango diogu. Gure xefaren azken ukitua. Egozitako barazkiak salteatu. Patata purea berotu, haragi salda berotu, platerean osagai guztiak ipini. Ezkata, gatza eta tipulinarekin apaindu. Dastatzeko momentu iritsi da. Oso ondo, venga ba, Pili. Venga ba, animo. Puntuazio altua jartzen duzun edo gutxi. Bueno, komeni dana, otokatzen dana. Hori da, oso ondo. Platera gozo fina dau, eh? Ino puntuak eta... Lazai emango diau, guandikan plater asko inberdu dituzu, eta amarrekin nena izaziko. Ez, eta pentsabez. Gero zineztu ditu dugu, eta ea dugu batzen. Hori da, eta bizkaitara hauekin, bakizu, xoa behar zuberde. Gaurko honetan, bueno, zortzila baino, zortzi ona, eh? Ona, dudik gabe, ona. Bile esker. Bale, ba. Ba, bueno, beste zati bat hartuko, eh? Lekana? Bai. Ikusten duzu puntua, zelan, bai. Zera da al dente puntu hori, mantetzea gustatzen bai. Zaigu. Bai. Eta ja, jentea lehen esan dugu moduan, oitu da. Horretara barazkiak bai. Jaten, ez da? Bai. Lehen antza horri gordina bai, zagoela. Bai, gehiago egiteko gordina da hola, eta momentu honetan ja, oitu da jendia bai. Tekstura hau era modu honetan jatean. Eta sanoagoa da, zer gainera vitamina guztiak mantentzen ditu, kolorea mantentzen du, eta bai. Osasuntzu. Dagoa. Hori da. Osake ikusleak pixkanaka hasi zueke tekstura hau, gutxindako hau onartzen eta gustora jaten.